Kaixo, Ilaski Serrano naiz, kazetaria, eta baiketonen testu inguruan esan nahiko neuke, kazetaritza ez dela delitua, herritar moduan daukagun eskubidea da, ezinbesteko eskubidea da, informazioa jasotzeko eskubidea, eta kazetari moduan informazio hori bilatzea eta zabaltzea gure lana da. Informazio alik eta osatuena, alik eta ertzegeienetatik landua, bada gizarte moduan asko daukagu irabazteko, gizarte kritikoagoa egiteko, osatuagoa, jakintxuagoa, beraz, ez kriminalizatu kazetarien jarduna guztiok asko daukagu galtzeko eta.